Eibarrek bere izena idatzi du Guinness Marken liburuan, Untzagan 2500 pertsona bildu ondoren irudi bat osatzeko. Hiriko erakunde eta elkarte gehienak gehitu dira Eibarrenak Eibai plataformak antolatutako ekitaldira. Euren helburua marka haustea zen eta batez ere hiritarron euskara erabilera handitzea. Eibarko Euskara Plan Estrategikoa garatzeko eratu den Eibarrenak Eibai plataformaren lehen ekitaldi publikoa izan da. Hurrengo 10 urteotan zehar burutuko den plan estrategikoak haur eta gazteen arteko euskara erabilera bultzatzea du egitasmo nagusia, baina euren ingurua ahaztu barik. Plan horrek 10 urteko iraupena du, 2016-2025. Eta helburua edo bizioa da 10 urte barru ume eta gazteen eremua euskaldunagoa izatea. Hori da helburua eta hori da guretzat benetako erronka. Orduan, atzoko erronka zen, erronka handia, gure ustez lortu dugu, baina egun nahi dugun erronka benetakoa da 10 urte barru hori lortzea. Parte hartzaileak Untzagan deituta zeuden arratsaldeko 6:30. Antolaketa bikainari esker, hiri auzo desberdinetatik etorritako taldeak era ordenatuan sartu ziren Untzagan euren lekua okupatzeko. Pixkanaka, bildutako pertsonek aukeratutako marrazkia margotu zuten Untzagan. Hain zuzen ere, udaletxearen aldea ia guztiz bete zuen hainbat koloreko lore erraldoia. 8:04 une gorena heldu zen plazan zeuden 2500 pertsonek marka gainditzeko ezinbestekoa zen mugimendua era koordinatuan egin behar baitzuten. Eta egin zuten, erabateko koordinazioaz mugimendua era egokian egin zuten parte hartzaileek eta ordura arte Abu Dhabik zeukan munduko marka hautsi zuen Eibarrek. Balorazioa nola ez, izan da geuretako ez genduen espero, osea, hainbeste izatea. Bai errekorra egiteko bezalakoa 2500 pertsona hemen egotea Eibarren, baina bueno, eske izan da handi gora, ia doblea. Orduan geuretako gainera izan da oso polita, ze ikusi dugu elkarte guztiak egon dia zela hemen. Bai jubilatu etxea, bai kiroleko asoziazioak, bai ere bai gurasoak, aitonak, ume txikiak, denok egon gara batuta Eibarren euskararen alde. Eta hori suposatzen du egitea, hemetik aurrera lan oso poli bat. Ekimen arrakastatsu honi esker, Eibarrek bere izena idatzi zuen Guinness liburuan eta bide batez hasiera ofiziosoa eman zien San Juanetako jaiei. Baina batez ere, hurrengo 10 urteotan gure hizkuntzaren errealitatea transformatu nahi duen Euskararen plan estrategikoaren lehen urratsa izan zen ekitaldia.